Goena Gasendiak esnea ekoizten du Pokopandegi baserrian. Gero jogurtak egin eta merkaturatu egiten dituzte. Pako Goenaga, txikitatik ohituta dago ganaduarekin lan egiten, abeltzainak baitzituen gurasoak. 30 urte daramatza abeltzain profesional modura. Eta bere produktuari balio handiagoa eranzteko, ekoizten zuen esnearekin jogurtak egitea erabaki zuen. Poliki hasi zen, eta gaur egun etxaldean 14 pertsona ari dira lanean eta 6 furgoneta ditu jogurtak Euskadiko saltokietan banatzeko. Saltoki txikietan zein handietan. Pokopandegi baserria, Donostin, Iba eta Auzuan, eta esne behia dauzkau, transformatu jogurrian eta gero komerzializatu egiten du. Hemen baserria beti da nik izan du da, nire gurasuak año 42 etorri ziren honea, eta geroztikan beti esniakin, baina ni hemen hasi nintzen honekin 83an. Ekainen 26an hasi ginen ja merkatua, eta geroztikan pixkana hasi, eta oan ja 6 furgoneta, 14 lagun da, hemen egia pixkana, agian jogurrakin. Lan eremuan sartzean, arreta erakartzen dizun lehen gauza, etxaldeko ganadu arraza da, Suitzar arrea. Arraza hau garai batean oso erabilia zen esnea ekoizteko, baina frisiar arraza azaldu zenean, bazterturik geratu zen eta gaur egun oso baserri gutxitan jarraitzen dute arraza honekin lan egiten. Pakok kontatu digunez, bera ere frisiar ganaduarekin hasi zen, baina Suitzar arrearen aldeko hautua egin zuen, ganadu horren esnea proteina aberatsagoa delako. Hemen lehendikan, ni jaio nintzen beti Suiza zian. Goitazana Suiza egokitzen zituen, 5-6 behi, eta gero ni etorri nintzenean, ja hasi ginen frisonakin, merkatu netzeon Suizaskoik, frisonakin, eta urte azutan frisonakin lan nindu. Baina beti bilen kalidadien gatikan Suizak, eta ja pixkana lortu nun, da ja oain erabat Suiza. Arraza oso hotzana da, eta gobernatzen erraza. Horrez gain noski esne asko ematen du. Pakok bere haziendari buruz hitz egin digu, eta arraza horrekin oso pozik dagoela nabaritzen zaio. Arraza asko ze mantsogoa, asko ze erresagoa beha ibiltzen, eta gero esne produzio aldetik, kalidadetik ez du konparatzeik. Ez fritzona txarra dalako, baina asko zabia da. Bueno, behi arraza hauek asko ze mantsogoa dira, hanketatiken asko ze fuertegoa, koajarrik ez du izaten, ez du problemik, berez gizenagoak egoten dira, gero mataerako eta hobe izaten da, eta bueno, azken batian kalidade gutzako kalidadeen gatik. Nik gogoan daukat, goea itazanak, egin dela 82 urteo, harrituta eskola junda behi pinto bat ikusituelako. Leheno hemen behatanak kolore ontako izaten zian, danako gehinak, guk beti behi Suiza ezautu izan dugu. Eta gero zentralak da hasi zianean, esne gehiago zutela eta holandesak edo frisonak hasi zien etortzen, eta indar gehiago hartu zuen, esne gehiago ematen du, eta horregi zeitu da, baina holako behiak munduan zertuak eskotan daude hondikan. Esan bezala, Pokopandegiko ukuluetan sartu bezain laster, arreta erakarri digun lehen gauza, ganadu arraza izan da. Jarraian, instalazioen garbitasuna ohartu gara. Goena Gasendiaren zata bereen higienea funtsezkoa da. Arrabola automatiko bat martxan dabil egun osoan gora eta bera lekua garbi egon dadin. Garbitzelanak biribiltzeko robotonetaz ere baliatzen dira. Ukuluko leku guztietatik pasatzen da orduero. Zikinkeria guztia arrastaka darama, parrillako zuloetatik botatzen du eta hortik deposituetara doa. Behiak jezteko robot bat instalatu zuten lehen baserrietako bat izan zen. Duela 10 urte jarritako tresna honi esker, Goena Gasendiaren ordutegiak malguagoak dira. Jeztegunearen sarreran badago ate adimendun bat. Behiak etzalekuetara edo jeztegunera bideratzen ditu. Egunean 2 jetzialdi egin behar dira asteko egun guztietan, beraz lokarri hori ezin saihestuzkoa da abeltzainentzat. Dena den robotari esker, ez daude lanari horren lotuta. Noski, makina kontrolatu eta berrikusi egin behar da. Jezteaz gain, robotak behi bakoitzaren datu guztiak bidaltzen ditu ordenagailu batera. Behiren batek mastitis edo errapeko mina izan ezkero, datu hori ere jasotzen da. Makina jarri gendun guk martxan, sainaz joan batez 2002 urtean,
eta bere bentajaik handinak da ematen duen libertadia. Behi batzuk jetxilizke 3 aldiz, beha nahi dutenean, beste 2 aldiz, beha nahi dutenean jetxilizia. Bataz beste 2,3, 2,4, bataz bestekoan. Eta inkonvenienteak esan genezake, ordenadoria dominatu behar dela, eta goe adinean ja gaizki biltzen gela. Makina honek ordenadorien bidez, esaten du, zer garaitan jetxidan, zenbat esne mandun kiti bakoitzeko, ostiko mandun, ez dun, esaten du errapeko mina badun ez dun, odola baldin mau bestaldea bialtzen du. Garbitasuna, 103 garbitzen dugu, eta garbitzeko garatien beha ateatzen danean, ja ez du ati irigitzen, behai garbitzeko ordu bat okatzen jolako. Orduan garbitu ditzeko, ordu erdi bat ola pasatzen du, eta gero denbo askoan baldin badao beha sartu gabe hola, labado korto esaten ditunak egiten du, aklaratu egiten du. Patxi, Pakoren seme bat da, eta bera arduratzen da esnea jogur bihurtzeaz. Patxik prozesua zertan den azaldu digu, baina prozesu hori tankeen barruan gertatzen denez, ezin da ezer ikusi. Pasteurizadoreen gunea da, hotz tangatikan ekartzen dugu honea esnea, eta egiten da pasteurizadore horretan berotu. Berotzen da ur beroan gatikan, ingurutika pasatzen zaio ur beroa bueltaka, eta 88 graduta iristen danean, urotza pasatzen zaio eta hoztutzen da 45 gradutara esne hartzigarriak gehitzeko. Esne hartzigarriak gehitutakoan, grabitatearen bitartez, beko salara joten da makina enbasadoran ontziratzeko. Eta beste makina hor dagona, desnatadora bada, gainak kentzeko, eta behin gainak kendutakoan esne gaingabetuarekin prozesua berdina da. Makina hau termoformadora bada, plastikoa bobina baten etortzen da, eta plastiko hori berotuta gero, egiten zaio forma eman, potoan forma emateko. Aurreago segitzen du eta goitik pasteurizatore datorren esnea dosifikatzen da 125 gramo poto bakoitzean 500 gramo paketean. Aurrerago segi eta tapan filma termosetxeatzen zaio, ondo itxita egoteko, eta prekorte egite zaio gero paketea puskatzeko. Aurrera joten da eta plastiko sobrante guztia moztutzen zaio eta hola pakea eginda dago. Behin esne hartzigarria botatakoan, jogurra ordu betean enbasatu behar da, eta gero estufa batea dijoa, 44 gradutan, 3 bat ordu, eta hortikan kamara hozkailura. Jogurra ja estufan dago, 45 gradutan, 3 bat ordu egongo da estufan, eta gero pasako dugu kamara hotzera, 3 gradutan, da 10 bat ordutan hoztuko da, eta ja prest dago saltzeko. Egunero ekoizten dituzten 1000 litro esneak erabiliz, hainbat produktu egiten dituzte eta hainbat formatutan, zertarako diren etxeko konsumorako edo ostalaritzarako. Momentu honetan 50 babei, 1000 litro inguru ibiltzen ditu egunero, eta horren egiten dugu dana jogurreako, jogurra egiten dugu 125 gramoko paketetan, eta gero 720 gramo, eta ostalaritzako litrokuak eta 5 kilokuak ebai. Duela 30 urte, familia honek bere esne ekoizpenari beste balio bat eranztea erabaki zuen. Eta 3 hamarkada geroago, jogur prestakuntzan erreferentzia bilakatu dira.